Arratsaldeon guztioi, eta hasierrak egin du sarrera eta kokatu du gure aurkezpenaren gaia. Nik kontatuko dizuet labur, ez dago denbora askorik, orduan labur, zein izan den hizkuntza politikarako sailburuordetzaren lana, Eusko Jaurlaritzaren lana, hasieran etzan izan hizkuntza politikarako sailburuordetza, beste sail batzuk egon ziren, eta azkenengo 25 urteotako lana, laburtuko dizuet, eta nik esango nuke bi fase egon direla, ezta? Lehenengo fase batean, orain urte asko egiten genituen lanak, ahal izan genuen moduan, ezta? Eta gero azkenengo urteotan, GIS, ezta? Informazio geografikoaren sistemak erabiltzen hasi gara, eta orduan toponimiak, orain gaur egun badu beste esanai bat, ezta? Ez dira bakarrik leku izenak, orain kartografian ikusten ditugu toponimoak, eta, kontatuko dizuet, 1986an hasi ginela, Jaurlaritzan, toponimia lanak, toponimoak biltzen eta arautze lanak egiten, ezta? Toponimoak biltzeaz gain, gero arautu behar zan, zein zan forma normalizatua. Hori Euskaltzaindiarekin batera egin izan dugun lana izan da beti, eta izango da. Orduan, bat 5.000 eskalan, eta eskala horretan toponimo asko sartzen da, ezta? Hasiera batean, Eusko Jaurlaritzako lurralde antolamendua eta garraio saila hasi izan lan hauetan, jakina, sail horretan kartografia egiten da, mapak egiten dira, eta toponimiaren beharra zeukaten. Eta orduan hor hitzarmena egin zuten Deustuko Unibertsitateko Eiker Institutuarekin. Gero, lehendakaritza, sartu zen, lehendakaritzaren idazkaritza, esan behar dugu, hizkuntza politikarako, garai hartan, bazan hizkuntza politikarako idazkaritza nagusia, eta lehendakaritzan zegoen, gaur egun hizkuntza politikarako sailburuordetza kultura eta hizkuntza politikako sailburuordetza zaila da. Eta orduan, 1993 bitartean, hitzarmena egin zuen Jaurlaritzako lehendakaritzaren idazkaritzak, Arabako Foru Aldundiarekin eta Gipuzkoako Foru Aldundiarekin toponimia bilketarekin jarraitzeko. Eta orduan, Deustuko Unibertsitateko Eiker Institutuak egin zuen lan hori, eta orduan horraz iziren, osatu zen datu base bat EAEko, Euskal Autonomia Erkidegoko toponimiarekin. Lehenen, hizkuntza arauak berrikusi ziren, berraztertu ziren, eta jakina aplikatu ziren garai hartan. Eta lan hartan elkarrekin ibili ziren Euskaltzaindia eta hizkuntza politikarako sailburuordetza. Baina gero, esan nahi dut, denbora aurrera, eta beti bezala, lanak berrikusi behar dira, berraztertu behar dira, eta kontuatu ginen, geneuzkan datuak osatu behar genituen, zuzendu behar genituen, eta abar. Beraz, 2003an Bizkaia berrikusi genuen, berraztertu genuen, berriro bilketa lana eginda eta arautzen lan berria egiten. Gero, Araba berrikusi genuen 2005an eta Gipuzkoa 2007an. Eta hor bukatu zan, bukatu zen, garai hartan, bilketa lana eta fase bat esango genuk, ezta? Datu basea osatu genuen, eta horretarako zer egin genuen, zerako lanak egin genituen? Ahozko bilketa egin zen, gero dokumentu idatzien eta kartografikoen ustuketa egin zen, eta normalizazio geografikoa egin zen, ezta? Toponimo bakoitzari kokapena jarri zitzaion, eta entitate geografiko bat esleitu, ezta? Kasu bakoitzean, esan behar genuen, toponimo bakoitza zer zen, mendia, erreka, muinoa, entitate bat izan behar zuen. Eta gero, arautze lana, etengabe, irizpideak berrikusten, eta gero prestatu genituen euskarazko eta gaztelaniazko bertsioak, bereziki, garai hartan, IGN-etik, Instituto Geografiko Nazionaletik, horrela eskatzen zutelako, bereziki, beraiek gaztelaniazko bertsioak erabiltzen zituzten, eta gainera, beti generikoa behar izaten zen,
toponimo berezituarekin batera generikoa ere eskatzen zen. Beraz, datu basea sortu genuen, 80.000 izen inguru finkatu ziren, arautze lan egin da gero, eta esan bezala, lan horretan Euskaltzaindia izan zen, hasieratik datu basea osatu arte eta 3 lurraldeetako toponimia berrikusi arte. Gero, beste ekimen batzuk aipatuko ditugu, 1986an toponimiako batzorde atal berezia sortu zen Euskararen aholku batzordearen barruan. Hor daukazue dekretua, 156 urte horretakoa, eta 13. atalean horrela jartzen du. Euskararen aholku batzordearen barruan toponimiako batzorde atala eratuko da. Kontuan hartzekoa baita, batetik toponimia normalizatzeko lanen izaera eta berezitasuna, eta bestetik toponimoak ofizial egiteko administrazio askok parte hartzen dutela. Batzorde atal hori iraunkorra izango da, eta Euskal Autonomia Elkarteko toponimoak finkatu, aldatu eta berreskuratzeko aholkuak eta proposamenak egingo ditu. Horretarako sortu zen. 2000. urtean, internet izan genuen, danok eskura, eta datu basea kontsultagai jarri genuen. Esan behar dugu, garai hartan, eskaintzen genituen datuak alfanumerikoak zirela, bereziki, naiz eta koordinatu geografikoak ere eskaintzen genituen. Baina datuak zituen datu basea zen besterik gabe. Gero, esan ditut urte batzuk pasatuta gero, jakina, produktu hori zarkituta gelditu zen, eta gero azkenengo 13-14 urteotan ibili gara beste produktu bat lantzen, eta gero ikusiko duzue, zein den. Garai hartan ere, beste premia bat sortu zen, hain zuzen ere, bateratu behar genuen terminologia, esan dute toponimia lanerako erabiltzen genuen terminologia. Eta horregatik proposatu genuen izen geografikoen glosarioa egitea. Entitate geografikoak finkatzeko, batetik, baina gero kontzeptuak ere bai, definizioak. Eta kontzeptu sistema ere definitu genuen, glosarioa useik egin zuen, baina gero normalizazio lanean batzorde tekniko bat ibili izan. Hainbat aditu ibili ziren lan horretan. Eta esan behar dizuet, aurten, hain zuzen ere, toponimia batzordeko lantalde batek berrikusi duela, glosario hori, useireken batera, eta beraz bertsio berria izango dugu laster. Kontuatu ginen, ala ere, beste urte pasatuta gero, toponimia lanetan aritzen garenok edo modu batean edo bestean, azkenean premia zegoela entitate geografikoak bateratzeko. Hor dago Eustat, gero Euskaltzaindia, gero hizkuntza politika, diputazioak, danok bateratu behar dugu terminologia hori. Eta hor lanean ibili dira nire maikideak, matxin eta ingeru, ibili dira lan horretan. Eta uste pozik zaudetela, egindako lanarekin. Oso ondo. Laster ikusiko duzue produktua, terminologia batzordetik pasatuko da, jakina, eta gero terminologia batzordeko kideek beren oharrak eta iradokizunak egingo dituzte, eta seguru nago aldaketak etorriko direla, baina ez oso ondiak. Eta 2002an eskatu genion Nerea Mujikari toponimia lanean erabiltzeko metodologia bat definitzeko. Eta orduan eskuliburua idatzi zuen, toponimia eta kartografia, oinarrizko eskuliburua hor irudian daukazue, hori argitatu zen, aspaldian, gaur egun pentsatzen dut, hori berrituko balitz, gaur egun asko aldatu da, lan egiteko modua eta hori, baina, hor daude egindako lanak. Eta 2006an, toponimia batzordeko beste lantalde batek dokumentu bat prestatu zuen, toponimoak kartografia ofizialean txartatzeko irizpideak. Askotan toponimoak mapetan jarri behar ditugunean, zalantzak ditugu, eskalaren arabera, zelako toponimoak sartu, ez sartu, nola agertu behar diren mapan,
generikoarekin, generikorik gabe, ikurra erabilita, piktograma erabilita, hor, irizpideak finkatzea importantea zen. Gero, ofizializazioan ere lan egin izan dugu hizkuntza politikan, ez? Oso importantea da, toponimia ofizialtzea, ez da? Horrek ematen dio, nola baiteko bermea, modu bateratu bat erabiliko dela, ez da? Toponimo ofiziala balin badago, hori da erabili behar dana, kartografia ofizialean, dokumentu ofizialetan, eta hizkuntzari ematen dio normalizazioa, hori kartzen dio, ez? Beraz, HPS-etik, laurogeita hamalautik, udal guztiekin harremanetan jarri, auzo nagusiak ofizialki finkatzeko eta aldizkari ofizialetan argitaratzeko animatuz, ezta? Ofizialdu izena eta gainera aldizkari ofizialean argitaratu, ez? Eta gero gauza bera egin genuen, udalerrien auzo eta kontzejuekin, ezta? Arabako kasuan, kontzejuekin askotan euskaltzaindiak araututako izenak eta kontzejuek edo auzoek zituztenak espazietozen bat, orduan joate ginen eta ez datoz bat, aztertu behar duzue, pixka bat animatu, izen aldatzera, eta gero hori komplikatu zen, metodologia komplikatu bat arautu zalako, eta orduan espedientea burutzeko normalean laguntzea behar izaten dute kontzejuetan, ez da? Askotan entitate txikiak dira, eta horretan lagundu izan diegu, hor dagoen nire lankideak Emirari Alberdik urteetan egindako lan izugarria, ez da, kontzejuekin. Eta ordutik bauze guztira, 277 izen aldatu dira. Orduan, bauze. Lan handia izan da. Gero, zabalkundea, ez da? Toponimo zabalkundea egin behar da. Bestela, ez bada iristen, ez da? Erabiltzaien gana, hor, arazo daukagu. Datu basea online jarri genuen 2000 urtean, eta gero, aldaketak, izen ofizialetan aldaketak gertatzen ziren bakoitzean, beti prestatzen zen, komunikazio bat jakinarazteko, gure mailinean dauden erakundei, edabidei, enpresei, norbanakoei, eta beti aldizkari ofizialaren iragarkiaren kopia bidaltzen zaie. Jakiteko, jakinarazteko, izen bat aldatu baldin bada. Eta azkenik, erabideen jarraipena egitea ere importantea da, ez? Okerrak detektatu, hori ere Mirari Alberdinen lana izaten da, eta horri biltzen da, ikerketa egiten, ez? Egunero begiratzen hainbat lekutan. Okerrak detektatu, gero dagokionarekin harremanetan jarri, informazioa eskaini, zuzenketak azkenean brutualizateko, ez? Administrazioan, errepidietako errotulazioak, ez? Askotan, izen ofiziala erabaki da, onartu da, argitatu da, boletinean, aldizkari ofizialean, baina gero errepidean ez duzu ikusten izen hori, ez? Eta orduan, hori horretan ere importantea da, berehala aplikatzea. Kartografia, aldizkari ofizialak, argitalpenak, barneko dokumentazio idatzia. Edabideetan berdin, ez? Egunero, begiratu, idatzizko testuetan nola erabiltzen den, ahozko emanaldietan, telebistan, edo irratian, gero hezkuntza sisteman, testu liburuetan, bestelako materialetan, mapetan, eta gero webgunetan gaur egun, ez? Gaur dena dago online, interneten. Udalen webguneak, dendenak, aurrezki kutxenak, bilatzaileak eta bar, eguraldia, turismoa eta bar. Eta hemen hasiko litzateke bigarren fasea, ez da? Lehen aipatu duan bigarren fasea. Gaur beste erabatera lan egiten dugu, eta noiztik edo hasi ginen. 2007an Europatik zuzentarau bat etorri zan, Inspire hori. Eta hori da, informazio espazialen azpiegiturak Europa osoan bateratzeko agindua, ez da? Nolabait, datu espazialak, datu espazialen azpiegiturak bateratu behar ziren Europa osoan, bateragarriak izan behar ziren, eta hori dela eta etorri zan zuzentarau hau. Orduan, estatu mailan, Instituto Geografiko Nazional da erakunde ofiziala, ez?
eta mundu osoan ordezkaritza ofiziala duena. Beraz, Instituto Geográfico Nazionalak sortu zuen modelo de nomenclator de España deitzen dana. Eta orduan, nik esango dizuet, irakurriko dizuet, IGN-ek berak nola definitzen duen izendegi geografiko bat. Bueno, esaten du informazio registro dinamikoa dela, dinamikoa da, online dagoelako eta etengabe eguneratu eta osatu behar delako. Kartografia ofizialean erabili behar dien izendapen ofizialak geografikoki erreferentziatuta jasotzen dituena. Orduan, izendapen ofizialak daude eta gainera erreferentzia geografikoak izan behar ditu. Bueno, orduan zer egin zuen IGN-ek? IGN harremanetan jarri izan autonomia erkidego guztiekin, toponimia arloan eskumenak dituzten autonomia erkidegoekin, eta esan ziren, bueno, zuek baduzue toponimia, datu toponimikoak dituzue, beraz, moldatu behar duzue, zuen informazioa, modelo de nomenclator de Espainiaren arabera, eta instrukzio batzuk etorri ziren. Orduan, toponimo bakoitzari etiketak jarri behar izan genizkion, etiketak eredu honen arabera. Eta horrela lan handia etorri zitzaigun, baina hasi ginen eta urteak eman ditugu hori egiten. Eta azkenean, gu hasi ginen 2010an edo, gutxi gora bera, geneukan gure datu basea egokituta, eta gaur egun jarraitzen dugu IGN-erekin informazioa, guk eskuratzen, informazioa pasatzen diogu, informazio toponimikoa, eta IGN bera ere prestatzen ari da nomenklator geografiko nazional, ze horretan txertatzen da gure toponimia, erako toponimia. Beraz, atzo bertan aurkeztu zen Euskal Autonomia Erkidegoko izendegi geografikoa. Urtetako lana izan da, hoize lehenengo eta behin datu basea moldatu behar genuelako. Zer esan behar dugu? Interfazea hori da, helbidea hor daukazue, beraz, alde batetik izan daiteke jostailua, ez da, pixka bat, begiratzeko, baina gero mapekin ere jolasteko, ze mapa horietan, mapa asko daude, ikusiko dugunez, eta gero geruza desberdinak jar daitezke, hor daukazu helbidea eta ikusiko duzu ezuek, ez da, orain helburua ez da hau aurkeztea. Baina, esan behar dugu, izendegian, 81.408 fitxa dituela, oza, daudela. Eta fitxa horietan, 79.793 toponimo lehenetxi daude. Eta 1.255 toponimo ofizial. Ikusten duzuenez, toponimo ofizial gutxi dago, ez? Orduan helburua izango da, poliki-poliki, gero eta toponimo ofizial gehiago egotia. Hor, fitxa bakoitzean, ikusiko dituzue, toponimo lehenetxia edo ofizialarekin zer ikusia daukaten aldaerak daudela, hau da, ahozko toponimoak dokumentatutakoak, kartografikoak, alonimoak daude, beste izen batzuk, toponimo batek izen bat baino gehiago duenean, hor agertzen da. Gero, erreferentziak hartzen dira, erreferentzia geografikoak, hau da, geometriak, eta horiek Euskadi zerbitzaitik hartzen ditu. Hor, ingurumen eta lurralde antolamendu saiak lantzen du kartografia eta lantzen ditu georreferentziak, eta orduan lotuta daudenez, izen geografikoa eta Euskadi, orduan beraiek hartzen dute gure toponimia eta guk hartzen dugu beren kartografia. Eta hemendik aurrera zer egin beharko dugu, zein da gure lana? Bueno, izendegi geografikoa zuzendu behar dugu, osatu behar dugu eta eguneratu behar dugu. Eta nola egingo dugu lan hori? Bueno, udalekin batera lan eginez, udalek mapak egiten dituzte, ez? Mapak egiten dituzte eta mapak egiten dituztenean, normalean gugana jotzen dute, daukagun toponimia eskatzeko, guk ematen diegu eta gero esaten diegu mesedez, lana, itzuli behar diguzue, zuzenduta, osatuta, eta horrek elikatuko du izendegia. Eta gero hori joango da nomenklator geografiko nazionalera. Hori hau katea da, ez? Eta egingo dugu lan hori, foru aldundekin batera, eta
eskumenak dituztelako, esan dut, udalek eskumenak dituzte, foru aldundiek eskumenak dituzte, Jaurlaritzak eskumenak ditu, orduan elkarrekin lan egin behar dugu. Euskaltzaindiarekin batera egin behar dugu lan hori, etengabe. Eta egin beharko dugu IGN-erekin batera. Azkenean, gure toponimia, han baldin badago, ja mundu osoan egongo da, nomenklator geografiko nazionalean. Eta gero ez dugu ahaztu behar, IGN-ek ere eskumenak dituela. Instituto Geografiko Nazionalak eskumenak ditu, bi autonomia erkidego, baino gehiago harrapatzen dituen, edo dituzten toponimon kasuan, orduan eskumena IGN-erena da. Eta azkenik esan behar dizuet, Euskal Aholku Batzordearen barruan, eta hemen lankideak hemen daude, ordezkariak direlako, batzordean, landu dugu lan metodologia bat, elkarrekin lan egiteko, Euskal Autonomia Erkidegoko toponimia lanerako metodologia. Interneten jarri dugu, helbidea oso luzea da, baina ez dakagu alias bat oraingoz, bilatu beharko dugu, baina jartzen bain baduzue toponimia lan metodologia hartuko da. Eta, dokumentu hause da, hemen agertzen dira, toponimia batzordeak onartutako metodologia hori, alde batetik toponimoak finkatzeko, baina baita ere ofizialtzeko. Nik uste ofizializazioan pauso handiak eman behar ditugula, aurrera egiteko. Eta gero hemen jasotzen da, beste dokumentu batean ere jasotzen dira eskumenak. Legez edo, batzuetan ez dago oso argi, zeintzuk diren eskumenak, baina hor lago legeria ondo aztertuta eta ondo jarrita. Eta, gero galderarik baldin baduzue, erantzuko dizuet. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Araceli.